Egoiliarrentzat benetako itzea izatea da Jesusen bihotzaren udale egoitzan abian jarritako beti zure ondoan pertsonengan oinarritutako zaintza ereduaren helburua. Eredu horrek aldaketa ekarri du zaintzaren kulturan, izan ere, laguntza eredu batetik pertsonari egokitutako eredura pasadelako, pertsonen duintasuna, eskubide, sinesmen pertsonalak, autodeterminazio gaitasuna eta bizi historiarekiko errespetua bermatze aldera. Sistema bian jartzeko prozesua 2019an hasi zen, Keltzeiguren egoitzako presidenteak gogoratu duenez. Eredu horren esarpena 2019an hasi zen instalazioaen birmoldaketarekin eta soilaro guztietan etxe bizitza independenteak eta sukaldeak ipintzen. Beste ezaugarri nabarmen bada zentroko langile guztien ezinbesteko partaidetza eta horretarako guztiek prestakuntza prozesu batean hartu dute parte. Eguneroko tratua ahalik eta gehien zaintze aldera, erabiltzaileak gustura, entzunak eta hartatuak senti daitezen familien partaidetza errazteaz gain. Ohe geriatrikoak eta relaz motako besaulkiak erosten ere inbertitu da, lokarrik gabeko eredua errazten dutenak. Hori, Liberakare izeneko zaintzaren metodologia neurtzen duen adierazgarri nagusienetakoa da. Horrekin izen bereko ziurtagiria lortu du egoitzak. Prozesuan, erresidentziari aholkularitza teknikoa eman dion Cuidados Dignos Fundazioko presidenteak Ana Urrutiak azaldu duenez. Oso metodologia berria da, bizikatilitatearen adierazle neurketan oinarritzen dalako eta hori oso berritzailea da. Liberakarek neurtzen du egoitza ez duela lokarririk, ez fizikorik, ez kimikorik erabiltzen. Bizek zaintzen dugu zen pertsonen eskubideak urratzen dabenak. Beti zure ondoan ereduak etxe bateko egunez eguneko jarduerak integratzen ditu, egoiliarren autonomia bultzatzeko eta gaitasunak sustatzeko. Ildo horretan, beren nahiak ikustaraztea laguntzen dituzten jarduerak egiten dituzte. Horren adibide dira sukaldaritza tailerrak. Hoietan, profesionalen laguntzarekin, plater errezak prestatzen dituzte, hainbat onurarekin esate baterako, psikomotrizitatea eta gizarte harremanak areagotzea, eta usainen eta zaporen oroitzapenak piztea. Beraz egoitzak beti zure ondoan pertsonengan oinarritutako eredua bere egin du, egoiliarrak etxean bezala senti daitezen.